Goizaldeko ordubiak, Suitza. Jokamolde garbia. Goizeko 10:00, Beverly Hillseko institutua. Hala, nitrogeno konposatuak marruskaduraren eragile dira eta organismo batzuk agertzen laguntzen du. Wow! Horixe, hondakin uretako algak. Gokoko ditut zu bezalako ikaskide bizkorrak, Sam. Txandatze bikaina, Ales! Hitzegizu aingeru argitxu. Zu, gaueko distira zoragarri, buru gainean egalari, zeruko mezulari. David, zergatik zu, David? Uka egizu zure aita eta baztertu zure izena. Besterik ez bada, maite zina egin berehala. Antzezpen bikaina, Clover. Unkigarria oso. Baina pertsonaiaren izena Romeo da, ez David. Saiatuko gara berriz? Ederki. Ez asmatu, maite mintatano! Berria da! Miresgarria da! Genio hutsa! Kirolari benetan apartada. Mutil berberaz ari ginela pentsatu dut. Kaixo, Ales. Clover, Sam? Kaixo, David! Zergatik begiratzen diozue horrela nire bihotzeko kutunari? Zure zer? David da lehen aipatu dizuedan mutila. Tira ba, ni buru argitzat nauka. Dena dela, atletismo probetan primeran moldatu gara. Ale, Sam, ez du merezi mutil horregatik leian aritzea. Berak ni nau gogoko. Hori ikusteko dago. Bai, maitasunaren izenean... Andereñoak egoera berezi xamarra daukagu esku artean. Herrialde bakar bat ari da gailentzen neguko olimpiadetan. Ea ondo ulertu dudan. Aldendu egin gaituzu Davidengatik, joko ziztrin batzuengatik? Olimpiar jokoak zerbait gehiago dira, Clover, ez dira ziztrinak. Arrazoi du, nazioarteko kirol gertakari miresgarriak dira. Lehiakortasuna dutenak ospakizun, Davidek eta biok izugarri estimatzen dugun zerbait. Ales, jakizu, ez daukazula zereginik. Andereñoak, erne. Talde hau gailendu da abiadura patinajean, izotz jokeian, baita biatloian ere. Hoiek irabazi dituzte orain arteko kirol proba guztiak. Eta zer da hain arraroa? Ba, talde bakar batek nekez irabaz ditzake kirol domina guztiak. Are gutxiago neguko kiroletako talde txapelduna Zantzibar tropikalekoa bada. Beraz, norbait zerbaitetan ari da, baina ez dakigu nor eta zertan. Hain zuzen ere. Ona zuen lantresnak, digituak deskodetzeko kreditu txartela, ertz punta zorrotza, besoko bilurrak, berosen txorea 6.000, mugimenduak automateko infragorri betaurrekoak, eskularru itxasgarriak eta baldarbotak, eguraldi orotarako eta ultraharinak. Itxura gabeak. Zuritzako modukoak, agian Daviden gustukoak. Egiteko hau biribila da. Atletas mozorrotuta joango naiz. Davidi esateko olimpiadetan esku hartu duzula, ahaztu. Bai, ahaztu. Gainera, gu hirurotatik neu naiz itxurosoena eta sasoi puntu honenean dagoena. Ales... Mila esker jarri nire alde jokatzeagatik. Zu kazetariz mozorrotuta joango zara. Sam, zu entrenatzaile gisa, eta Clover, zu bobslei bateko gidari gisa. Baina, baldarrentzako kirola da hori ni finegia naiz. Apala zara gero, Clover. Begira zanolako izterpuskak dauzkazun. Adio, Andereñoak. Goizeko 9:00, Suitza. Atleta normalak dirudite ba? Barduan itxikasua, esan jerriri eta etxera denok.
Utzi irainak alde batera. Argi dezakun kasu hau eta gogokoen dudanaz arduratuko naiz. Erosketa? Bai, bakardadea behar dut aspaldiko partez. Niregatik lasai. Baita niregatik ere. Eski jauzi guztiak ikusi ditut eta ez dago ezer apartekorik. Zerbait berezia bilatu behar dut. Oiz kanpokoa, nabarmena. Ikusgarria! Horra hor! Oh! Jauzi bikaina, hitz batzuk esango dizkiguzu? Jakina, arraioa, uste baino harinago ibili naiz. Pisu astunak altzatzen ibilia zara nonbait azken aldian. Egi esan enaiz prestatu. Bat ere ez, baina nola liteke, kirolari olimpikoa zarata. Entrenatzaile paregabea daukat. Beste traje bat janztera noa, urrengo jauzirako. Ongi, ezer apartekorik ez hemen. Hauxe izan ezik. Kalambrea! Izugarria zara, prestatze lan handia eskatuko dizu. Ezain bestere. Eta nolatan zara inona? Entrenatzailea aparta dut. Egia esan, atzo irakatsi zigun gaurko ekitaldia eta enekien moldatuko nintzen, baina dena ongi egingo genuela esan zigun eta hala izan da. Oh, sekulako koskorra daukazu. Zer da? Ezer, zer modu zaude orain? Asko zobeto, ez daukat minik. Ea zelata ditzadan baldarrontzi hauek. Oh, bai bitxia. Oharra, bidali mukizapiak kirolari olimpikoentzat. Zer dugu hau? Hau nazka, zeroteta ez dularekin jaurtitako hau. Azkenean, ordezkoaren zain geunden. Guazen, berandu da. Ez, gaizki ulertzeren bat izango da. Begirale gizan natorni. Benetan, sekula ez dut jardun honetan, barneko ikaslea naiz. Entrenatzaileak ez du hutsik egiten. Hemen bazaude gai ikusten zaituelako da. Ez, benetan. Zazpi segundo ondu dugu marka. Gure entrenatzaileak badaki nola jokatu. Berari esker, garai ezinak gara. Bai, haupa. Iluntzeko 8 jota, Suitzako hotela. Ales, Sam. Clover, Ales. Sam, Clover. Tira, zerbait arraroa gertatzen ari da, baina kirolariak ez dabiltza azpilokoan. Ez dakit, begiratu honi. Zer da? Bobsleigh gidari batek sudurretik botatu. Hau nazka, ondo eskutuan ibiliko zinen konturatu ez denean. Ez dien nik kendu sudurretik, doministikuka jaurti du. Jerriri bidaliko diot aztertzeko. Osterantzean bobsleigh gidariek izugarri estimatzen dute entrenatzailea. Bai, eski jauzilariek ere bai. Baita maira patinatzaileak ere. Entrenatzailea ezagutzeko irrikaz nago. Burutaziona, earen arrastorik lortzen dugun. Akabo gure isil-misilkako hurbilketa. Ez da nire errua, lilipiei alergia badiet. Oroigarria Davidentzat. Ona entrenatzaileren gela. Begira honi,
Harrigarria. Nik 6 poltsa ekarri ditut astebururako, eta mutil hauek laborategi osoa dakarte poltsa bakar batean. Zergatik dira inkonplexua kirolarien grafikoak? Biologia, kimika eta ADN datuak biltzen dituztelako. Kaixo, Jerry, ze berri? Kaixo, andereñoak, zuek bidalitako simitzan mikroorganismo sintetiko bat da hautemagaitza zeharo. Behin giza gorputzean sarturik, jokamoldea sendotzeko hormonak ez ezik, jakituria ere eman dezake. Hala, inork ez du entrenatzeko premiarik. Hain zuzen ere. Horregatik zekien Mairak bere ariketa. Ha! Azpilokoan dabiltza! Ze gertatzen da? Jerry, zilitzen kolonia osoa dugu hemen. Superatleten talde olimpikoa osatzeko beste bai. Joateko garaia. Bizkor jantzitokian eskutatuko gara. Maira! Patinatzaile artistikoa. Bai, baina ondo ezik dagoela esango nukenik. Zerbait egin behar dugu. Eta bizkor. Jokoz kanpo dirudi. Bai, oraindik lantegi handia daukate nire simitz entrenatzaileek. Garbi dago luze erabiltzeak aurkako ondorioak eragiten dituela. Penagarria da gero nire lehen akuria askatu behar izatea. Gizaki bat da, iruzurtia. Esan nauzue isilarazi behar? Akabo alferkerian egotea. Bota hauek aukeran gehiagitxo itxasten dira. Arrapa itxazue, ea nortzuk diren. Lehenengoan arropa zuria. Hauxe parean egokitzea. Eta orain zer? Banekien Maira etzebilela azpilokoan. Jerry ohartarazi eta hotelera itzuli behar dugu. Ea Mairari laguntzeko modurik dugun. Ez ainarin! Ze uste duzue, denbora pasa hutsez nabilela neguko kiroletan? Eskia zaile trebean nintzen 78ko olimpiadetan, ez dut parekorik maldetan. Ziztuan bera, neska. Etxigarria benetan. Bai, mundu guztiak barre egin zidan esan nuenean urrezko dominarekin itzuliko nintzela Zantzibarrera. Agian baikorregia izan nintzen orduan, baina orain simitzen mikrotxipari esker nire superatletak bere biziko txapeldunak dira. Baina zer nola, errugaben bizitzak arriskatuz. Kritikatu behar tristea. Zure lagunak berriro ikusi nahi badituzu, ordezkatu Maira eta irabazi urrezko domina. Nik? Baina sekula ez dut eskiatuta. Badakit eskiatzaile baten itxura liraina daukadala, baina... Ez aldi ez zuentzun nire atletei. Entrenatzaile hon bat baino ez duzu behar. Nik elikatuko dizut garuna. Mil esker, baina enaizko ze. Ez dio, axola. Indarra ere emango dizut, eta salutasuna. Goizaldeko 6:00, Suitzako mendigailurra. Nik gelditzeko agindu bitartean. Zein da jo muga? Lehiak eta irabazten espaduzu, joaneko bidaia izango da hau zuretzat. Ez dituzu berriro ikusiko zure lagunak. Aurrera! Suteetako ura hartunea. Arraioa, ondo ezita daude. Kirolariak aurrera ateratzen erabili beharko luke talentua entrenatzaileak. Eta ez imitz ziztrinokin.
Ales, atera idazu digituak deskodetzeko kreditu txartela. Ongi, baina etxitzaizu notuko erosketak egitea une larri honetan, ez da? Ez ba, soka mozteko nahi dut. Eskerra. Zerbait esan duzu? Bai, dior. Mi eskerales, kirolari bikaina zara. Kontuz, izotza kraskatzeke dago. Gizena nagoela diozu? Ez, matematika hutsa. Gure pixua edatu behar dugu izotza kraska ez dadin. Bai, burutazio ona. Bizkorre bile behar dugu. Gure esku daude Cloverren bizitza eta Mairarena. Ea garaiz aurkitzen dugun antidotoren bat edo zimitzak abatzaileren bat. Itxaron apur bat, doministiko kaia urti du zimitza, ez da? Ba doministiko eginaraziko diegu. Maira nire kontu, Clover zurea. Tira, bota hauik ez dira initxura gabeak ere? Goizeko 10 jota, Olimpiar Jokoetako eskipista. Agian enizkizu niru zimitz eman behar. Zuk uste? Jakingo dut ariketa egiten? Ez ba, ez dakit nola den ariketa. Eman argibideren bat, noiz egin aurrera, atzera, gora edo ziplobera. Entrenatzaileak etzintuen aukeratuko ez bazeneki. Au, kalambrea! Ara, besoak lotuta ditut! Baina ez dakit nola! Aizue, badakit nola egin! Haupa! Maira! Baina, zer da hori? Historio luzea da. Ondo zaude orain? Asko zobeto, nor zara zu ordea? Are historio luzeagoa. Lehiaketara bidean kontatuko dizut. Wow! Gertatzen da. Geldi hor! Astiroago patinatu! Ezin dut honegia naiz! Borrokalari aparta zara. Aproposa gure boxeolari talderako. Benetan? Ea bazer irizten diozun honi. Bai, egundokoa. Bai! Tori, Clover! Lilipak, Nick! Nick! Alergia diet Lilipei! Ez dakizu iruzurtiak bere buruari baino ez diola iruzur egiten? Epailei, azalpenen bat zor diegu. Lasai, neu arduratu naiz horretaz. Mila esker bihotzez laguntzeagatik. Geure atsegina. Eguerdiko 12:00, Beverly Hillseko institutua. Pozgarria
Zaila da mairak argi eta garbi lortzea aurrezko domina. Bai, trikimailurik gabe eta gizalegez. Kirolari zintzoen antzera. Kaixo, Clover. Sam, Alex? Kaixo, Davy! Ea, erabakizazu behingoz, eta esan zein duzun 3 gogokoen. Zer esan nahi duzu 3 diozunean? Et. Gutako zein duzun, badakizu, gustuko. Ah... 3 bat aukeratu behar duzu. Ezin dut aukeratu gauzak bazinete bezala. Lasai benetan aurrera, esan neu naizela. Clover, Alex, Sam, mesedez, bere bizikoak zarete. Ezin dut 3 bat aukeratu, sentitzen dut. Ikusi alduzue? Nire begira esan du. Aski da, hau erokeria. Akabo norgeiagoka. Egia, kiroltasunez jokatuko dugu. Gainera, nire begietara so zegoen. Ederki, ni besterik ez du ikusten. Alferrik zabiltzate. Neu nau gogokoen?